bosta bidez bozkatu nahi duzu, eta ez dakizu nola? Lasai, ez da horren zaila. Irailaren 15 baino lehen, edozein postetxetan inprimakia eskatu, bete eta entregatu. Edozeinetan? Bai, edozeinetan. Beharko duzun bakarra, nortasun agiria izango da. Ez ahaztu! Irailaren 5-tik 18-ra, etxean jasoko duzu dokumentazio guztia. Etxean ez bazaude, posta bulegoan ere jaso dezakezu. Zer jasoko dut? Oso simplea da. Botoa emateko gutuna zala. Zerrenda guztien paperak. Erroldako ziurtagiria eta bidalketa egiteko gutuna zala. Irailaren 21-a baino lehen, zure botoa edozein postetxera eraman eta ziurtatu. Doakoa alda? Bai. Doakoa da. Gogoratu, bozkatu nahi duzunaren paperaz gain, erroldako ziurtagiria ere sartu behar duzula gutun azalean. Hori zen guztia? Bai, horren simplea da.